pentsa hori. Eta amaitzeko, batean baino, burura etorri zait aspaldi duela urte bertso batzuk egin dituela. Denbora, oraintxe apurtu behar dute. Baina egin dituela ama eta seme baten arteko elkarrizketa, hizkuntzei buruz. Hegoaldeko eskoletako hizkuntzei jarria. Eta honela dute. Ama izergak naiz bi hizkuntza lasai hitz egiteko gai. Elebidun egin nahi baitzintudan unai, munduan ibiltzeko kontenteta alai, gaztelaniaz eta euskaraz ere bai. Zuretzako onena baino enuen nahi. Ama plabezote da bi jakin beharra, askiga bakarra, unai biurrezazu hizkuntza txamarra, sainesteko elurra edo kaskabarra, bakar bat ezote da aukera kaskarra, hobe hartzea xira eta forro polarra. Ama ez dut euskaraz egiten parteka, kostatzen zaiteta, pentsa hizkuntza dela zure bizikleta, askero eman ezik dozena bat buelta, gero eta urrunago izango du meta, erdortu egiten baita ganbaran gordeta. Jone soilik erdaraz ikasten dutena, eskolan barrena, haren amak harentzat nahi zuen onena, baina aukeratzean hizkuntza burrena, ondo pentsa bezala zerren nahi duena, ez baitu aukeratzen bakarrik batena. Lau euskaldun eta bi erdaldunen juerga, zein da euren jerga, erdaldunak ezarriz bere hizkuntzerga, euskaldunak ezin du berea kontserba, baina benetan galdu nahi duguna zer da, manera onak edo euskaldunon berba. Eta azkena, guztiok bi hizkuntzak ikasi ezean, gu bionantzean, biak dakizkigunok geronen etxean, ez dugu aukerarik izango hitzean, eta hasiko gara erdara hutsean, aurrekoaren lehen hitza agitzean.